Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, zeinetik Pilar Teietxea izango dugu hemen gurekin. Orain, besterik gabe, has gaitezen eguneroko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Nafarroak aurrekontu edakorrak eta eduki sozial handikoak izango dituela dio titularrak. Gainera, ERZ-ek eta Bilduk Sánchezi gastu muga onartzen lagundu diotela azpimarratzen du Notiziasek gaurko portadan. Argazkian, bestalde, aurpegiaren errekonozimenduaz aritzen da. Sarbidegailua OTD Challenge 2020an erakutsi baita. Horretaz gain, Volkswagenek Italiako koronavirusagatik aldi baterako enpleguaren erregulazioa planteatzen duela jakinarazten du. Baita Osasun Ministerioak autoetan eta kirol eremuetan erretzea debekatuko duela ere. Bestalde, tekila taldea martxoaren 5ean Iruñean izango dela aipatzen du, adrenalina jakindureagatik aldatuta. Gainera, gobernua 2022an Saskibaloi Kopa arenara ekartzea aztertzen ari dela ere jasotzen du azalak. Eta bukatzeko, David Soria infierno goitizena duen boxealari profesionalari egindako elkarrizketari tarte bat ere azaleratzen du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Koronavirusaren ondorioz, hornitzaileek huts egingo baliote, Volkswagen Nafarroak enplegua erregulatzea planteatzen duela dio titularrak. Argazkian aldiz, Bilduk txibiteri aurrekontuak salbatzeko aukera eman diola nabarmentzen du. Horretaz gain, Iruñean egunero 35 delituren salaketaren media ematen dela jakinarazten du. Baita indize batek, epe luzeko pentsioen balioa handitzeko balioko duela ere. Bestalde, gaur osasuna kasuko epaiketaren azken eguna dela jasotzen du azalak. Eta bukatzeko, goiko zatian, egunkari honek, herriberarekiko duen konpromisoa indartzen duela azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusia, Frantziako justiziak Ibon Fernandez Iradi kartzelatik ateratzeko aukera atzera bota duela da. Argazkiaren bidez, bestalde, Martinezek eta bere taldeak dimitutu egin dutela nabarmentzen du, primarietan Gorrotxategi gailendu ondoren. Horretaz gain, txibiteren gobernuak lehen aurrekontuak aurrera atera dituela jakinarazten du Garak. Baita Euskal Herria Bilduk eta ERZ-ek Madrilek udalentzako gastu muga igotzea lortu dutela ere. Euskal Herriko ekosistema komunikatiboaren inguruko kronika ere eskintzen du gaur komunikabide honek. Eta bukatzeko, aurrera egiten ez badu, Londresek negoziazioa bertan bera utzi nahi duela aipatzen du. Ikus dezagun gaurko berria. Auzitegiak Ibon Fernandez Iradi preso eriari espetxe zigorra ez etetea erabaki duela dio titularrak. Argazkia ahaldu guri eskaintzen dio, Gorrotxategik irabazi ostean Martinez badoalako. Horretaz gain, Landaben aldi batez lana etetear dagoela jakinarazten du, COVID-19ak Italian duen eraginagatik. Mauleko erronka berriei bea dabiltzala ere aipatzen du gaurko berriak. Baita Nafarroako parlamentuak txibiteren lehen aurrekontuak onetsi egin dituela ere. Bestalde, Zaldibaraldeko azken azterketetan dioxinen mailak behera egin duela azpimarratzen du. Eta kiroletan, txirrindularitzan, Euskaltel Euskadi itzuli dela. Bukatzeko, Helen Mirren aktorearen hitzak ere dakartza portadan. Zineman, orain, lehenez bezala, neska gazteek erreferentziazko ereduak dituztela esanez. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak dioenez, Nafarroako Volkswagenek Italiako koronavirusagatik enplegu erregulazio espedientea planteatu du. Horretaz gain, parlamentuak aurrekontuak onartu dituela ere jakinarazten du komunikabide honek. Eta bukatzeko, Navarra Sumak eta PSN-ek burlatan euskara derrigorrezkoa zuen plaza bat baliogabetu dutela jasotzen du. Ikusitzagun orain asteburuko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, udaberri giroa, eguzki tarteak eta giro epela izango ditugu. Haizeak hegotik joko du, gauer arte nahiko leun, eta temperatura 17-20 gradu artera igoko da. Egun sentiko behelaino eta hodei ondarren ostean urdingune politak irekiko dira. Goi hodeiak eta erdi mailako hodeiak saretuta iritsiko dira, batez ere goizean, eta arratsaldean hodeitza handitu egingo da giroa zertxobait ilunduz. Egunaren amaieran hego haizea nabarmen zakartuko da. Bihar, larunbat goizean,
fronte hotz bat iritsiko da eta euritara joko du. Goizaldean hego-mendebaldeko haizea oso gogor ibiliko da eta epeletik esnatuko da eguna. Frontea iristearekin goizean haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta aldaketak iritsiko dira. Euritara joko du eta oro har modu ahulean egingo badu ere, ez da baztertzen tarteka zaparrada mardulagoren bat botatzea. Temperaturak pitxin bat behera egingo du eta maximoak hego haizearekin neurtuko dira. Igandekoa larunbatekoaren antzeko eguna izango da. Goizaldean haizeak hego-mendebaldetik joko du berriro, baina aurreko egunean bezala goizean fronte berri bat iritsiko da. Fronte horrekin ipar-mendebaldera aldatuko da haizea eta euritara joko du, batez ere Kantauri isurialdean bustiko du, eta bereziki eguerdi partean eta arratsaldean egingo du. Temperatura larunbateko balioetan geldituko da. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1784ko otsailaren 28an Leo von Klenze arkitekto, margolari eta idazle alemaniarra jaio zen. Egun berean, baina 1864ean Adolf Wolfli marrazkilari eta margolari estatubatuarra jaio zen. Gainera, gaurko egunez ere, 1886 urtean William Augustus Wellman zine zuzendari estatubatuarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina duela 80 urte, Gone with the Wind, Lo que el viento se llevó, pelikulak 8 Oscar lortu zituen. Udalerri desberdinetako albisteak ikusiko ditugu orain. Zizurren, berdintasunerako zerbitzutik, martxoak 8 inguruan jarduera desberdinak antolatu dituzte. Martxoaren 7an, berdintasunaren aldeko lasterketa. 8an manifestazioa, 11an zineforuma eta 28an antzerkia. Horretaz gain, gizonentzako maskulinitatearen 3. tailerra ere antolatu dute. Inposatutako maskulinitate hegemoniko eta patriarkalaren inguruan hausnartzeko, solasteko eta partekatzeko. Montxo Gota Begarekin, gizon taldeen bideratzailea eta gizonenea taldeko kidea. Tailer honetan izen emateko martxoaren 4 arte dago epea zabalik, berdintasunerako zerbitzuan. Gaur bestalde, El Hermano de Sancho antzerkia egonen da ikusgai kulturetxean gaueko 10etan eta 8 euroko sarrerarekin. Eta igandean, ahotsak eta jaza kontzertua eskainiko du 20 urte betetzen dituen Zizur Nagusiko musika bandak, goizeko 12:30 eta sarrerek 2 euro balioko dute. Igandean ere, Angry Birds 2 pelikula ikusteko aukera izanen da arratsaldeko 6etan kulturetxean 3 euroko sarreraren truke. Eta zizurrekin bukatzeko, martxoaren 6ean, Lloviendo Ranas antzerkia egongo da kulturetxean gaueko 10etan eta 8 euroko sarrerarekin. Antzezlan honen gaia buruko gaitzak dira. Antzerki taldeak sorkuntza laborategi batean lortutako material dramatiko arras aberatsaren ondorioz ondutakoa da obra hau. Laborategia gaixotasun mentaleko diagnosia zuten 14 lagunekin egin zuten, eta lanak horrelako gaitzek berekin dakarten estigma soziala, bai eta autoestigma ere jorratzen ditu. Edukiz oso bisuala den antzerki hizkuntza darabil, erritmo oso arinarekin eta komedia ukituarekin. Atarrabiara pasako gara orain. Martxoaren 22 arte 4 urte geroago erakusketa bisitatzeko aukera dago kulturetxean. Bihar gainera, 5etan aurrentzako Batman Lego filma egonen da euskaraz, kulturetxean eta euro bateko sarreraren truke. Igandean, bestalde, El Hermano de Sancho antzerkia izanen da 7:30 eta sarrerek 5 euro balio dute online eta 6 lehiatilan. Atarrabiarekin bukatzeko, martxoaren 5ean, La Batalla de los Sexos filma proiektatuko dute 7etan sarrera librearekin. Filmak Billie Jeankin eta Bobby Riggs tenislarien arteko norgehiagoka kontatzen du, bata emakumea eta bestea gizona. Partida 1973ko irailaren 20an jokatu zen, eta sekulako gertakaria izan zen, bai kirolean, bai gizarte arloan eta bai politikan. Mundu zabaleko 50 milioi gizon emakumeek zuzenean ikusi zuten telebistaz. Iruñearekin bukatuko dugu. Kulturoitura eta praktiken inkestek diotenez, gazteek aktiboki parte hartzen dute aisialdiko proposamenetan, eta ikusentzunezko formatuen kontsumitzaile handiak dira. Bestalde, euren gaitasunak atzerriko hizkuntzetan gero eta handiagoak dira.
Horregatik, Iruñeko udalak eta Golem zinema aretoek bektore horiek guztiak lotzea erabaki eta ikusle gazteen interesekoak izan daitezkeen jarduera espezializatuen eskaintza zabaldu dute. Gaur, presta zaitez etorkizunerako kanpaina hasiko da, 2001 zenbakia oinarri hartuta. 2001 zinema sarrera banatuko dira hain zuzen euro batean. Iruñean erroldatuta dauden 14 eta 30 urte bitarteko gazteen artean. Zinema saioak jatorrizko bertsioan eta gaztelaniazko azpitituluekin ikusteko. Jatorriko bertsioan eta gaztelaniazko azpitituluekin emandako edozein saiotarako eta filmetarako erabilgarri izanen dira zinema sarrerak. Astelehenetik igandera 2020ko ekainaren 30 arte. Kanpaina hau, hizkuntzak sustatzeko profila duena, udalak 2017ak geroztik egiten duen zinema eskaintza ekonomikoki eskuragarriari gehitzen zaio. Zeina bai eguberrietan, bai udan, txankletak programaren bidez egiten baita. Eta sarrera guztiak beti agortzen baititu. Halaber, Gaztediaren etxeak zinemari lotutako jarduerak eskaini ohi ditu. Arte horrekiko estimazioa sustatze aldera. Adibidez, joan den abenduan zientzia fikziozko filmen ziklo bat egin zen. Gaurtik aurrera eta Gaztediaren etxeko ohiko ordutegian, zinema sarrerengatik trukatu ahal izanen diren txartelak eskuratu ahal izanen dira euro batean. Gero, zinema aretoetako lehiatiletan trukatu ahal izanen dira edozein saiotako edozein film ikusteko, beti ere jatorrizko bertsioan. Gaur egun, Golem Baionak jatorrizko bertsioko estreinaldi bat eskaintzen du astelehenetik ostegunera 8etan. Eta Golem Yamaguchik estreinatzen den film bakoitzaren saio bat ematen du gutxienez. Zenbait kasutan, aldi berean egoten dira ikusgai azpitituludun bertsioa eta bikoiztua. Eta enpresaren asmoa eskaintza hori zabaltzen joatea da. Albisteekin bukatzeko, Iruñeko udaletik jakinarazi dutenez, udaltzaingoak 6 ibilgailu berri gehitu dizkio bere automobil parkeari, alokairuan. Hortaz, renting sistemaren bidez, 4 monovolumen eta 2 furgoi berri izanen ditu, bai udaltzainak, bai atxilotuak eramateko prestatuta. Ibilgailuak 4 urtez izango ditu alokairuan, 2024ko urtarrilera arte. Renting sistemaren bidez, udaltzaingoak ibilgailuen egoera egokia bermatzen du, behin alokairuaren epea agortu eta gero, horiek beste batzuekin ordeztuz. Pilar Telletxea dugu orain hemen gurekin, bera zeinekoa da. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Eskerrik asko, honeta deitzegatik. Zu etortzeagatik. Eta zer da zein ezagutzen ez duen jendearentzat? Zein da enpresa publiko bat, eta ekintzailetza bultzatzen dugu, enpresa berria sortzeko asmoakin, ez? Hori da zein. Eta zeinen, pixko bat jakiteko, urtean zehar, izan ditugu 560 proiektu, persona bat, idea bat baldin badu, enpresa sortzeko idea horrekin heldu bada, zeinetik joan den urtean pasatu ziren 500 eta gehiago, ez? Eta hortikan 123 enpresa sortu gintuen. Egiarreteko beste aldetik ere zeinen gaude unibertsitatetan, Iruñeko 2 unibertsitatetan, eta han gaude ikasleen tartean pixko bat bultzatzeko ere enpresa sortzea posibilitate bat dela, aukera bat dela. Eta gero ere zeinen badugu leku batzuk daudela orain 53 enpresa kokatuta, eta enpresa bereziak berrikuntza batzukin, eta pixko bat hori dena laguntzen du ere enpresa bat berrian, ide bat baldin baduzu, eta enpresa berria bat duzu sortu, hor tarte hortan sartzea daude zerbizu pila bat zuri pertsonari laguntzako. Orduan, pertsona batek enpresa bat sortzeko ideia bat badu, zuengana joan daiteke? Edo ze baldintza bete behar ditu? Ze baldintza, alde batetik izaten alda persona bat, ez duena precisamente ideia bat, eta bai mugitzen diola
enpresa sortzeko asmo hori, ez? Eta orduan badaude zerbitzu batzuk bereziak hortarako, ideia sortzeko. Ideia sortua baldin badago, badugu beste prozesu bat, beste zerbitzu batzukein, ideia hori bai edo bai proiektuan nola lantzen aldugun. Lantzen badugu proiektua, gero badago beste pauso bat, eta beste pauso batzuk eramaten diguna enpresa sortzea. Eta enpresa sortzen badugu, eta gaine berrikuntza baduzu, eta gainere nahi duzu zeginen gelditu, badaude lekuak, eta hor gelditzen bazara zeineko leku horietan enpresa sortuta nahi duzula 4 urte baino gutxiago, baino nahi baduzu hor gelditu, badugu hor ere beste zerbitzuk, zertaz ja hor ere beharrak ere desberdinak dire prozesu bakoitzan, ez, fase bakoitzan beharrak desberdinak dire. Orduan, pertsonaren dako, fase bakoitzan dako badaude zerbitzuak. Eta gure web-orrian badaude pilaka gauzak. Egiten dugu urtean barrenean 200 gehiago, ez dakit kasi 235 daukigu ja prestatuak aurtengo egiteko, ez, zerbitzu berezi batzuk. Dena den, baten bat baztertu beharko duzu, ez? Nola erabakitzen duzu ideia bat ez dela ona, egian ez duela merezi? Bueno, guk ez dugu erabakitzen. Erabakitzen du bakoitzak, ez? Osea, ni jotoman naiz ideia batekin, eta, bueno, guk beti gaude prez edozein ideia lantzeko. Baina landu guk ez du, osea, guk laguntzen dugu nola landu behar duzun zuk. Eta erakusten dizugu nola egin behar duzun. Baina lana zuk egin behar duzu. Orduan, zu zeure kontu ematen zara gauza horiekin, zerbitzu horien bitartez, kontu ematen zara zure ideia ona den, eta ona izateko da, jendeak erosten aldula eta enpresa sortzen aldela zure ideian bitartez, edo mejotzen alduzu, edo aldatzen alduzu, edo erraten alduzu bira, hau ez da niretako, eta mendik kanporan oie. Egia errateko erran izutelik, guk urtean beharrenean 560 proiektu ditugula, hortikan kasi erdia prozesua utzi egiten dute. Eta beste erdiakin, beste erdiak akitzen dute azkeneraino, eta hortikan sortzen dire 120, 25, hor, 130, enpresa urtean beharren. Eta uste duzu zuen zerbitzua beharrezkoa dela? Hombre, niri galdetzen banazu bai, baina bai. Benetan, nik oso garbi daukit, ideia bat baldin banuke edo idea bat nola landu zein ere jongo nitzekela. Zertaz, badago jende handiz, gero bat dituzu kontaktuak eta galdetzeko eta bakoitzak egin aldu nahi duen bazala, ez? Baina, izatea prozesu bat prestatua. Gobernun aldetik laguntza pila bat, zure ideia eramaten dutenak antzinera. Gero, zure inguruan beste personak badaudenak zu bazala eta kontu ematen zara beraiek ere situazio berberean laguntzen aldi zutenak. Daude enpresak ondoan sortu berriak eta laguntzen aldi zutenak. Orduan, aukera hori dena ustea baztertua, pena bat. Orduan, hor dago. Gobernun aldetik prest dago, zeinen aldetik 19 lagun gaude hortan lanean, eta denak pentsatzen nola lagundu alden bazala enpresa sortzeko zure ideiakin, ez? Baina benetan eta egiz ongi badago, ongi prestatua baldin badago enpresa sortzeko. Ez enpresa sortu bai edo bai, ez? Baina ongi baldin badago. Eta Nafarroan badago jende asko enpresak sortzeko ideiekin? Bueno, ojala gehiago baldin bagintxuk ez. Baina bai, nik baitut 12 urte lanean zeinen. Eta zeinen sartu nizelik, heldu nizen enpresa pribatu batetik lanetik. Eta zeinen sartu nizelik, ez nakin deus, ez nakin posibilitate hau izaten altzena. Eta niri atentzio deitu ziren, zenbat jende eta bilen, ideiak bere buruan eta niri ditula martxan batu nola bat ere, ez? Batzu dire proiektu batzuk oso, erran nahi dut oso handiak eta behar da denbora, arrisku handia eta behar da denbora, hori prestatzeko ongi, taldea egiteko, eta behar dire gauz batzuk oso, igual da luzegoa prozesuari, beste batzu dire txikiguak,
baina badago denetatik. Eta bai, urtean barrenean, zeinen, igual pasatzen diri 2000 persona gutxi gora bera proiektu horien tartetik, ez? Osea, porque proiektu bakotxan, pues igual badaude batzutan bat, persona bat, eta bestetan 2, 3, batzuk 4, bueno. Eta sortzen diren enpresa gehienak, ze motatakoak edo ze sektorekoak dira? Bueno, aldatu da, igual urteetan joera, ala beti gailendu da ezakit enpresa mota konkreturen bat? Bueno, guk zeginen hartzen dugu, osea, lantzen ditugu sektore guztietako proiektuak. Egia da, berrikuntza, teknologia, zientziakoak, osasun aldetik eta horietatik direla gutxigo, ez? Orduan, sektoreen aldetik, osasuna, zientzia, teknologia, dendak, nekazari aldetik, zerbitzuak nola jendean dako edo nola beste enpresan dako, dago pixko bat denetatik. 500 horietatik, gehienak dire, zerbitzuak, dendak, proiektuak, igual, persona bat eramaten aldutenak, ez? Eta 100-etik 10, gutxi gora bera, dire pixko bat ja, enpresak arrizkoa gehiago dutenak, eta talde egiteko zailagoak direnak, eta denbora gehiago behar dutenak, ez? Eta orain, zuek ere zeinetik antolatzen duzue iniziate lehiaketa edo saria. Bai. Hori nola funtzionatzen du edo? Bueno, sari hau da, saria bata, 12.000 euroko sari bat. Eta dago pentsatua, orain dela 6 urteia da 6. aldia, atetzen duguna sari hau, eta dago pentsatua, zientzia eta teknologia zeinera ekartzeko eta guk lantzeko, guk beraiekin, beti erraten du beraiekin ez, lantzeko enpresa sortzeko zientzia eta teknologia horten artek. Da manera bat, forma bat, unibertsitateko investigazioa eta unibertsitaten jaiotzen den zientzia eta teknologia hori enpresan nola sortzen alden eta nola lantzen aldugun, ze bidea egiten aldugun enpresa sortzeko. Ez gelditzeko, omesten lan egina ikasleen aldetik kajoia baten barrenean, ez? Orduan, zuzenduta dago unibertsitateko ikaslei? Bueno, izaten aldire personak ideia bat dutenak zientzian aldetik edo zukiten duzu igual adibidez lana edo ez, edo badakizu prozesuan aldetik nola sartu teknologia bat adibidez osasunan aldetik edo nola zientzia edo nola teknologian edo izaten altzera estudiante bat, ikasle bat, edo izaten altzera investigadore bat, edo, baina bai garbi duzuna, desarrollo hori izaten aldela posibilitate bat, gauza bat mejotzeko, ez, munduan barrenean. Eta orduan, sari hau jasotzeko lehiaketara edo parte hartzeko, zer aurkeztu behar da, agian txostenen bat, ala besterik gabe ezakit, zuekin kontaktuan jarri? Bai, deitzen alduzu zeinera, baina, joten altzera web horrian sartu, deskargatzen alduzu dokumentazio bat, dokumentazio hori dena bete, hor eskatzen da, ze talde dagoen proiektuaren atzetik, edo ze idea den, ze teknologia ibili duzun, edo ze zientzian barrenean, edo zientzia eta teknologia, biak izaten aldire ere, zer dagoen hor prestatua hori eramateko, eta ze idea duzun proiektuarekin, ez? Ze egiten aldugu zuk erraten duzun teknologia horrekin edo zientzia horrekin, ez? Eta, hori, formulario hori dena betetzen duzu, berri zen goratzen duzu web horrira, eta lehetzen zaigu guri. Zeinen barrenean, egonen da talde bat, prestatua balidatzeko eta konprobatzeko dokumentazio guztia, zarbait baldin bada, deitzen diogu pertsona horieri edo talde horieri berritzeko edo ze dokumentazio behar dugun, eta gero, hortikan, aukeratzen ditugu, 10, 12, 6, abertzen bat etortzen zaizkigun oraingoan, ez? Eta noiz arte dago epea zabalik? Hilabete honetan 10 arte. Martxoaren 10 arte. Bai, gaudela otxaian gaude. Martxoaren 10 arte. Eta etorkizunera begira, zein uste duzu izango dela joera? Geroz eta, jende hau sartuko da gehiago bere ideiak aurrera eramaten, ala ze iritzi duzu? Handi jakinen banuke, etorkizuna zein den, ez? Baina,
baino bai zertaz guk ikusten dugu unibertsitatean dagoela jende handitz. Alde batetik, dagoela, joten zera unibertsitatea karrera bat ikastera, eta grado bat egitera, eta lan abiltzeko ideakin, baina gu hor gaude ere, errateko, aizu, hemen gaude, eta baduzu aukera ere enpresa bat sortzeko, Osea, pentsatu izarela unibertsitatean, prestatua zaudela, o prestatzen izarela, eta zure burua irela prestatzen zerbait egiteko, lan egiteko, baina egiten alduzuela zure buruz ere. Eta bai ikusten dugu, jendea dagoela movimentu baten barrenean eta dagoela prestatua balore batzukin ere eta nahi duela hori eraman antzinera, Eta jendea oso burua bere lekuan dauki badago jendea oso prestatua kasu horietan, hemen gaineri, Nafarroan eta Iruñean, osasun aldetik, zientzian aldetik dago jendea bultzatzen duena eta beste batzuk gero behuntartean ere solasten dute eta atetzen nahi dire gauzak. Gero, badaude movimentu handitz ere blockchainen gainen, adibidez, ekonomia zirkular deitzen diotenan horren gainean, eta gero hori, osasuna ere bai, eta nik uste, landuz eta hor egonez, beti jendea presa egonen dela, eta dagola, uste dut bai. Baina askotan agian pentsatzean ekintzaileetan jendeak erlazionatzen du arriskuarekin, eta igual beldur pixkat ere egon daiteke zentzu horretan. Bai, guk ere bat ditugu, bizitzaia arrisku bata, lan bat, beti, adibidez nirire, beti irakutsi didate, joan enpresa batera hor landu eta, baina hor ere ona izateko ekintzailea izan bartzera. Eta gaur eta gehiago, enpresa baten barrenean. Eta, arrisku hori kentzeko pixko bat burutik, zertaz, arrisku hori askotan nazten da, finantzazioa behar duzula dirua martxan patzeko eta hori, hori kentzeko burutik ere, badago zeinen, hor ikusten duzu, saltza honetan sartzen zarelik, ikusten duzu argiak, ikusten duzu nola posible den proiektu bat antzinera eramatea, homeste diru gastatu gabe eta arrisku gutxi izanez. Baina dena du arrisku bat, hori ez dago dudarik. Baina dena den zuk animatzen duzu, jendea, ideia bat badu horrengatik? Bai, zertaz, ideia bat baldin baduzu eta antzinera eramaten baduzu, nik uste dut gero, zuk izaten alduzun, ez dakit nola erran, zure izaera hori, horreinen handia da, konsegitu duzuela zerbait berria, eta zerbait beste batzuk ez dutena konsegitu, da horreinen zurea, eta gero, homeste lagunduzu, jendea duzu zure hurbilean lagundu dizuna hori eramaten aurrera, por supuesto animatzen dutela, bai. Eta zuek hor zaudete laguntza bat eskintzeko, Hemen gaude beti. Eskerrik asko, Pilar, etortzeagatik. Eskerrik asko zuari. Eta, norbaitek ideia bat badu zientzia eta teknologiaren inguruan. Zientzia eta teknologian inguruan baldin badu hor dago iniziate eta muitu, martxoan 10 baino lehen, eta beste idea bat baldin badu ere, hor gaude, bai. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Bukatzeko errepasatu dezagun asteburuko agenda. Gaur, Katakraken, Txinua Atxeberen gainbehera dator dena liburuaren aurkezpena egingo da 7:30. Gainera, 7:00 Arrotxapeako Errotaberri elkartean Amaia Izko abokatuak eta Sare Herritarreko Joseba Azkarragak hitzaldia eskainiko dute, orain presoak baina nola izenburuarekin. Bihar, bestalde, Atopia RPG partida antzerkia izanen da 5:00 Katakraken. Eta ordu berean, baina Tarrabiako kulturetxean, aurrentzako Batman Lego filma egonen da ikusgai euro bateko sarreraren truke. Horretaz gain, biharko 5:00 ere, Euskara eskubidea lelopean manifestazioa egingo da Golen Baionatik. Gainera, bihar hasiko da Van Gogh Alive erakusketa Baluarten. Maiatzaren 31 arte egonen da ikusgai eta sarrerek 14 euroko prezioa dute. Igandean, Aranguren Ibarreko kulturetxean aurrentzako zinema egongo da arratsaldeko 5:00, Ernest and Celestine pelikularekin. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Izaki Gardenaken bideoklip batekin utziko zaituztegu.
Gaur, 9:30 kontzertua eskainiko baitute Xabi Bandinirekin Totemen. Beraz, mila esker oregoteagatik eta asteburu ona pasa. Triangelu beltzone irentsita laguntza dei berantiarregia eskegita itxasargi lagune bidalita